Tadeo Jones igeltzeroa zen, baina arkeologoa izatearekin amets egiten zuen. Egun batean, kaleratuta zaude, gainontzekoak itzuli lanera. Berriro kaleratuko zaituzte, 7. aldia da, Tadeo. Berdin zait. Eta nola ordainduko dituzu zure gauzak eta txakurraren janaria? Hemen dago nire etorkizuna. Hurrengora arte! Oh no, here I go. Are you ready for my show? I'm about to steal the crown. Gonna send you out of town. All of you cheaters, shit cows and Peter. Let me take one for the crowd. Rock my friends and make it loud. Azkenean, arkeologoa izango naiz. Museoan. Beltzoni! Dena primeran atera behar da. Munduak Nefertiti ikusi nahi du. Berehala iritsiko naiz.